Gaur beti bezala bi plater egingo ditugu, baina hasiko gea atzetikan aurrea. Bigarrengo platera izango da errebollua, baina nola denbora pixka damakin parrilla txiki honetan egiten, pentsatu deu lehendabizi bigarrengo platerarekin hastea. Eta beha izango da, zuk esan da bezala, errebollua. Errebollua, bai. Hori da, izango da salvajia, ez da? Hori da, ez da? Bai, seguru? Seguru. Ez dakit. A ber, gero, porratzen detenia nik zeituan antzemango diot, eh? Bueno. Osagaiak. Errebolloa, oliba olioa, berakatza, pipermina, ajilimoliz pertsonala eta gatza. Martxan, Hau, martxan, hori da. bai. Oso azkar egingo dugu. Oso azkar, hori da. Bai. Hori da. Gatz pixka bat Gatz bota. pixka bota. Bai, gainetik. Gero beste aldetik ere. Hori da. Guk daukagu meritua, rodaballo eder hau, parrilla txiki hontan egiten, eh? Pentsatu, beak daka etxian 5 metrokoa, eta guk gaurko honetan txiki honetan moldatzen, ezta? Bai. Hori da baina gu danea moldatzen gea. Ba, ikusi duzue, jarri dugu errebolloa martxan, hau izango da bigarrengo platera, eta bagoaz lehen mailen lehenengoa prestatzea. Piperrak tastatu baino lehen etorri gea errebolloa kontrolatzea. Hau, bukatu hortxe gutxi gutxi falta du, eta gero guztia dana batea dastatuko dugu. Ze iruditzen ondo, ezta? Oso ondo. Hori da. Hemengoak hobeto. Hemengoak hobeto, ezta? Dena gustora hemen. Zer moduz ondo, beste pare bat minutu? Ez, badago eginda. Eginda dago? Bai. Hori da. Nire ustez, Bukatuta dago? Itartzekotan, bai, bai. baina bukatu baino lehen dio gauza bat, eh? Hemen aldamenien dakazu, aurreko egunian erabili zuen ajimoliz pertsonal hori, bueno, esan gutxienez osagaiak. Esan genuen. Bai, baina berriz, batzu berriz esan behar da, beste Olioa eta arto zuria. Bai, arto eta zuria. beste zerbait, eh? Hori da. Eta hau, Getarian ikasitakoa da, eh? Getarian ikasitakoa, Bai. hori da. Zuk, nola? Gaur zure eguna. Eman diozu azken ikutua eta goazen, atea, Bai. lehen bailen. Hori da. Ere gorantxeak hemendik, eh? Angel hori, bere arraina. Hau bere arraina da. Bai. Bera da zure hornitzailea. Bai. Eta ekartzen dizkizu bixigua, rodabailua, Bai. lenguaua eta dana. Venga, artista, ederki, habilidadia. Venga. Arrai ona ekarri, eh? Gero bai bezeroentzako eta egiteko orduan, arrai batetik besteara tartia dalako, Bai. ezta? Hori da. Gainetik bota behar diozu hau pixka bat Bai, gehiago? baina ja, botatzen Barruan? dugu barruan, bale? Bale, goazen Venga, barrura. perfecto. Hori da. Hobeto, ez? Barruan. Bai. Bai. Listo, errebolloari azken ikutu emateko prest. Bai. Hori da. Hau izango litzake bientzat. Kilo eta berrehuneko da, gutxi gora behera, Bai. ezta? Bai. Kiloa pasa, kilo eta berrehun. Hori da. Horko pisutan. Orain, ajili-mojili bat, apur bat bota, eta Bai. gero errefrito bat. Hori da. Bale? Errefritoa, zartagia ateako dizut. Bai. Hementxen. Hortxe ipini. Hau atzea. Nahi duzu aldatu platerra edo hortxe bertan? Hementxe bertan nik uste dut ondo dela. Bai. Ze egingo dugu? Zabaltzen dugu eta errezilloa gainea botatzen diozu, nola egingo diozu? Ez, Rasillo bat nahi ateatzea? Nik botatzen diot horrela. Gainetikan. Gainetik. Hori da. Bai. Eta gero zerbitzatu horrela osoikan. Bai. Erdiko ezorra eta guzti? Bai. Batek kendu gabe? Ez. Batek kendu gabe? Bale, ba, batek kendu gabe. Zuk, zuri ere moztu ahal dezugu. Ah, bai, rasillo Arrazio bat hori da. Bai, bai. A ber, nola ateatzen diten. Hori da, baratxuria, pipermina. Bota diogu ez. Zu nahi zuen bezala. Ah, ez dio bota, hemen, honera etorri ezkero ez dio bota, hori da. Ez asko. Ez asko. Entzun duzu? Entzuten dut, bai. Bai. Bizi-bizi daude horiek. A ber, ze bukaera ematen diozun gure errebolloari. Hasieran esan dugu errebollo hau salvajia dala, ezta? Bai. Basatia, euskeraz, baina, bueno. Bueno, a ber, kontuz. Itsasokoa, itsasokoa. Apurtxo bat horrela. Hori da. Perrexila pixka bat. Ba, eta sekulako bukaera. Apurtu arteko piperrak edo asa eta Errebollua. Errebollua. Parrillan egin da. Parrillan egin da. Txikia, baina parrillan. Ikatza eta guzti, ezta? Mhm. Hori da Txuri. Zuk handia, baina guk txikia ba ere, baina guk parrilla. Sukaldea zuzenean, eh? Hori da, zuzen zuzenean. Berehala nator dastatzea, bai errebollua eta piperrak. Bagatoz. Gure xefaren azken ukitua. Ikatz parrilla ondo prestatu. Errebollua gatzatu eta parrillan erre. Ajilimoliz pertsonalarekin busti. Oliba olioa berakatza eta piperminaz errefritua egin eta aurkeztu. Gaurko honetan bukaera bi platerak bat egin da. Lehendabizi arraiakin hasiko naiz, dastatzen. Errebolluekin, hementxe. Hola zabaldu. Erdiko zati arragoa hartu. Hola zabaldu. Azalda guztia. Txika eta handia. Holaxe, barrura. Angel hori esan, ona badago, eh? Zuk ondo egin duzu, eh? Bai. Beste zati bat. Badaka piperminen ikutua, de diola. Oso goxua errebollua. Eta guan, piper txorizeruak freskoak, garaian gaudenez, freskoak, askotan lehorrak erabiltzen ditugu urte guztian zehar, eta gaurko espezialidadia izan da, eta baita bere etxekua, nongua, zuk esan nongoa zean bitartean. Nondik zatozen? Zamudioko Fuenteneberrikoa. Hori da. Aireportu alboan. Bizkaia. Eh? Bizkaiko aireportu alboan. Hori da. Ba, piperra daude, suabe, suabe, suabiak. Ez que dira Oso, oso zaporetsuak. Eta desberdina dira, eh? Bi kilo piperra eta morroia eta honek badu beste Finagoak dira. Bai, beste Fin ikutu badaka. finagoak. Oso oso finak. Haiek fin askoak dira, ez dakit ezer kentzeko, baina hauek porratu, lehortu baino lehen. Hori da. Gaurko saioa bukatu dugu, baino norbait agurtu behar dugu. Eta da, zuk esplikatu zein dan. Da, Nora? Ze neska guapa, eh? Bai. Zenbat urte Nora. ditu? Bat eta erdi. Bat eta erdi. Bai. Ze guapa, ze Bai. begi handia dituen, ezta? semea, bai. Zure alaba da? Bai. Hori da, Nora, urte eta erdikoa. Bai. Muxu handi bat bialdu. Musu handi bat, Norari. Musu handi bat. Bera da, indarrak emoten didana. Hori da, etxeko indarra. Bai. Eta ze ondo, ze ondo. Eta baita ere, ba, aste guzti honetan, hau. Plasta emon dizuna, Hori eh? da, hori da, hori da. Hau da zure pertsona bezala zuk asko maite duzuna. Eta hau, esango genuke, ba, zure baliotako gauzetatikan gehiena balio duna, ezta? Eta da Rosiren kaskoa. Rosiren kaskoa. Bai. Eh? Modelo batetikan zortzigarrengo karrera irabazi, zuk esplikatu. Mundiala. Mundiala irabazi zuen. Bai. Eta gero, ba, serie limitada bat atea zuen, eta horko pieza bat da. Oparitu zioten, eta bea feliz. Bai, hori da. Hori Eta nik da. poz-pozik. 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 Eta nola, igandean, 2 urte ondoren, gran premio bat irabazi zuen, ba, Ba. omenaldia gure txoko honetatik. Txoko honetatikan, ze Berari. ondo, ze ondo. Besterik badakazu kontatzeko, agurtzeko norbait, familia? Ba, esan dugun bezala, agurtu, zera. Lankideak. Lankideak, familia, Ja, eta neska laguna, bai, gurasoak, eta eta guztiak. Hori da. Hori da. Bagoaz, aste hau ere amaitu dugu. Elkarrekin ondo gustora moldatu gea, ezta? Niretzat zurekin plazera izan da lan egitea. Niretzat ere. Hori da, bizkaitarra gipuzkoarra hortxe txokien ibili gea, baina listo. Ondo bukatu dugu, ezta? Lagun gara. Ez. Ez? Bai. Bagoaz. Venga, agur. Ondo izan eta astelehenean berriz zein etorriko ote da? Adi egon.